Ordizian, Txindokiren magalean, kokatzen da jakintza ikastola. 1976 urtean hasi zuen bere ibilbidea irakaskuntzan. 50 ikasle eta 2 irakasleekin garaje zahar batzutan. Gaur, 38 urte igaro ondoren, 650 ikasle eta 55 langile ditu bere baitan. 2 urtetik 18 urte bitarteko heziketa eskaintzen duelarik. Seme-alaben heziketa ardura garrantzitsuegia dela pentsatzen dugu lasaitasunean erortzeko. Beraz, hortxe jarraitu nahi genuke apal-apal gure ikasleen hezkuntza prozesua eta oinarrizko baloreen lanketa sustatuz. Biharko egunean gizartea justuagoa eta hobea izan dadin.